Gizonak joaten ziren lanea, baina gero bazuten bere lagunan tartia eta taberna joan berra, bodega joan behar, esita jarri eta bere txikituak eta bere gozak bai. Gizona bazuten. Emakumeak ez. Gizona lanea joan, lanetik etorri, eta bemokagua joan, ta, taberna o laun hartia, eta lan ditintzen da zen Andria. Oso diskriminatu esan du ginen, Lino arre bat zehozten zerbitzeko anaiak. Anaiak eta atxak, lago. Eta gania amak esaten zizun, Amak baserrian lan egiten zuten, gero etxeko lan guzia behak. Ba, izu horreia. Inber baldin bat zituen goarak, goara bakizu zer den, arropa garbitu tekia, Andriak. Itxia pasa berbazun, Andriak. Eta guztian jaiki, zua piztu, bazkaia prestatu, behar, jo. Eta aurra baldin bat zaitune, Andriak. Osake, Andria zean, lepoaina. Oain, atxa eta mata denak preokupatzen dira aurra, eta sorduan ama bakarra izaten zen, eta ama lanea joate mazen, ama nire joaten nintza bezala den da, pues, ama kin bezaten zuen den atxak ezen duz ezeken. Lehenoko emakon biak, aurratik aparte, gizonan soldatan ze dependentzia zuten. Eta hombre, horrek lotura bat ekartzen dizu oso ondila. Non, ez balin bazen un lanik egiten. 8 seme alaba zen itxun. Gizonezkoak ekartzen zuen soldata itxea, noa joan bertzen, zein bertzen nun. Zein zen unez arregin. Oso menpien, gizona menpien. Leno ez ginen horren libertadi etzen. Garaiaitan, mutileai aukera gehiago ematen zitzaien eskolan segitzeko neskai baino. Neskai bat? Neskai, pues ez, jostea. Emakumeak beti lan indu hemen, giru ontan, Gerra pasatage, gizonak kanpoan bat zehozten, fabrikak Andriak bihartzen zehozten. Eta emakume asko ziren, behar lanea joan eta bizilaunak aurrakin, aurrankarguin eta pixka bat hola. Gio izan duzen, ja, bolara bat, Franko agindupian, ba, eskontu ezkea, doti eman eta utzin bertzuten. Orduan etorri zen legia, emakumeak etxea. 57an. Bai, nire 24 urtekin lana utzi nuen eta itxian gelditu nintzen bai. Pues 24 urte arte, eskondu bit arte, eta gero ezin genuen segi. Eztekin, nola zen legio, denai, bilatzen zioten. Urti hartan, eskondutako guztian, emakumeak itxian egon berri bentzuten. Osea, lanak itxian. Eta itxian, txeko lanak. Eta gizonak lanean. Mino, obligatu itxen ziguten, denak, behin esposatu dozkeo, alde egin genuen fabriketek. Ezkontzen baldin mazinean, ezkintzen zizuten kupuro bat zehon diruana. Dotia esaten zena, deitzen zaion dotia. Eta igual izaten zen, ba, urte berreteko soldata hola izaten zen, lortzen azu. Orduan nola, ezkontzen zinean, eta dakizen dakizen nuen, urte bete, obi urteako, ja aurra izango zen nula, ja planifikatu bat zehon. Orduan, bai, eskaintzen zen eta normalian dotia kobratzen zenun, urtebeteko soldata haua, eta ja itxian gelditzen zinean. Eskongaietan zerbait banitzan, eskondu eta ezerrez, eta askotan ezatet, gerrazon. Orduan gaine Andria etzen jaten, la, este, taberna. Orduan ez da pentsatu ere emakumea taberna. Zego bai, zerbitzeko da bai. Minu zen eta hona hola gobezera batxo erdik hartzen eta zer eta geho. Galtzak ezin gindu jantzi? Galtzak jastia, ez da pentsature. Orduan ez den galtzik ematen pekatua zen. Limitziko gura zuak ez zigute lautzitzen galtzak jasten. Eta geho gainetik mesetak joaten ginean ian atzian angordiak, galtzakin igual mendira joaten ginean lako ozea, eta atzian angordiak, galtzak genitu lako. Gati bestela el komentario del pueblo zen, galtza jantzitu gulakuan alabak. Da nik erosin nun Donostian galtza pare bat. Baina, erosin jasten zunua etxian, ez da pentsature. Hor bizi zen ez, bazarri bizi zen ezka bat modista zen. Galtzak imen askizunek eta, galtzak, zuetzat. Eta pentsatu dut, pekatu bada, galtzak izin duzut eman. Nola ze zerbida, motuen ibiltzen az. Eta motuen atzian, hankazabalak egin, jadeneko ziren zait. Eta intzizik egiten minor, Mino justo, entzizkitzen galtza batzuek, nio lezo guztian, ni bakarrak biltzen izan galtzakein. Eta ni motu nibili
txeko bakarra jantzitzen nuen, eh? Gainekoan gonakin beti. Eliza ezin genuen joan galtzakin, mioka joan iten ginean. Pizka lotzagabe, bueno, lotzagabe ez, pizka eta zirinean, oski, bueno, gu bestiek itemazuten abezagatik ez genuen inber, ez? Gizonak itemazuten zagatik ez genuen inber.